Militantea. Josetxo militantea zen, lehendabiziko semea, bi gaztetxo haren aita eta ama. Bi amatxi eta aitatxi bi, estatusa estreinatzen. Anitz bestatua izan zen, jaio berria, egu berriak bai ziren. Ospitalera arreba txikia ezagutzera eraman zuen aitak. 2 urte eginak zituen mutikoak ordurako. Aitak automobila erosi eta asteburuetan beti parrandan xarmanki ibiltzen zen familia. Zoriontsuak zirela uste zuten inguruan, itxura ona ematen baizuten. 7 urte zituen mutikoak aitak etxetik alde egin zuenean. Ama jostuna beti lanean, diruz doi-doi, finitu ziren fantasiak. Hasieran, asteburutan joaten ziren anai arrebak aitarekin, baina hark automobila galdu zuenean, ia ez zuten ikusten. Ongi ikasten zuen ikastolan mutikoak, eta kirola anitz maite zuen. Egokitzapen sozial aldetik integratua, aixe egiten zen giro gehienetara. Ez zekien noiztik zen militantea, ez da zergatik ere, horrela suertatu zelako nonbait. Herri txiki batean sortu eta bizi zen. Ikastolan hasi berria zen diktadoria hil zenean. Kartel eta pintadaz betetako kaleetan jolastu zuen lagunekin estreineko aldiz. Oraindik galtzamotzetan ez zen oroitzen noiz jarri zuen estreineko kartela. Ez da nork manatu zion paratzea ere. Edo oroitzen zen, baliteke. Lehendabiziko aldi hartaz oroitzea, baino handik aintzina galdu zuen kontua. Haren bizia goiz makurtu zen, eta gibelat egiteko aukerarik gabeko bidean sartu. Taldearen hasierako ekintza inozoak, agitz goraipatuak izan ziren udaletxean pleno bat horroka alertzea, edo inkurrin erraldoi bat herriko harresian jartzea, valentia handia zen 14 urteko mutiko koskorrentzat. Josetxo ama eta arrebakin bizi zen. Institutuan fundamento handirik ez zuen egin eta amak ofizio bat ikasteko lanbide heziketetara zuzendu zuen, eta mekanikari ikasten hasi zen. Ama maite zuen, baino ezin zintzaion mintzo, ezin zion bere bihotza ireki, eta bien arteko harresi bat sortu zen. Mutila berez irekia eta alaia, iheskor eta betixu bihurtu zen. Aspaldi ikasi bai zuen bere ekintzen berri ez ematen. Bakarrik eraman beharreko zama zen, beraz, pisu handiko zama hura. Beti bakarrik, egunkaria besapean, betiko tabernetara, taberna ilun eta zaratatsu hartan, betiko diskoak dezibel gorenean, betiko lagunak han, janzkera kolore bakarrekoak, denak berdin, ele gutxiko taldea zen berea, ia silaba bakarrikoa. Arbasoen herria askatzeko hautatuak izan ziren, privilegio handia, aintzindariak ziren. Koktel molotov usaina ordigarria zitzaien, zakarrontzien suekin zizikatzen ziren. Iparraldera joan zen lehendabiziko aldi hartan iraultza buruak ezagutu zituen eta haien onespena hartu. Pistola eman baizioten. 18 urte bete berria zen Josetxo eta bizarraren egiteko komando buru egin zuten. 3 ziren taldekide. Txosten bat eskuratu zieten automobil azpian lehergailuak jartzen ikasteko, eta ekintzak egiteko azpiegitura zuten ezagutu. Automobilak ebatzi, matrikula faltsuak lortu, produkto kimikoak. Biziak baditu bere legeak, eta ez gara beti gure buruaren jabe, baina hori oraindik ez zekien Josetxok. Neskea berri bat ezagutu zuenean. Erabat aparta, orduraino ezagutu zuen neskarik politena, atseginena, alaia eta berba honekoa. Sagardotegi batean gertatu zen. Bakailo tortilla eta iritsuleta mai beberaren bueltan dastatu zuten.
Maialen zuen izena, neskaren lurrin freskoa, haren begien distira, haren ilearen urre kolorea, ez ezaguna, berria egiten zitzaion. Neskaren atentzio osoa zeukan, eta horrek mutila handitu egin zuen. Afalostean, pote batzuk hartzera joan ziren, eta neskari telefono zenbakia eskatzea ausartu zen. Ongizekien horrelakorik ezin zuela egin, buruz ikasi zenbakia eta papertxoa hautsi zuen. Taldearekiko traizioa handia zen. Arau zorrotzpean egin zen taldekide, eta sartzera erraza bazen ezala ateratzea, eta hori arrasongi zekien Josetxok. Biluzik, ohatzean sartu eta argia itzali zuen. Loak hartu ezinik, neskaren iduriak jarraitzen zion. Estreineko aldiz, zeraman bizimodua zalantzan jartzen hasi zen. Militantziaren bakardadea, militantziaren bide ilun eta estuak argi ikusten hasi zen. Eta aspaldian ez bezala, fantasiari eman zion aukera. Neskaren Espainiak musuka erdilo gelditu zen. Tailer batean lana lortu zuen Josetxok. Automobilak konpontzen gustora aritzen zen, eta bere burua hornitzeko baina irabazten zuen. Maiz hartzen zuen autobusa ilunabarrean, eta Donostiako aldezarrera hurbiltzen neska ikusteko irrikan. Batzuetan ikusten zuen lagunekin irrika, txantxetan, turduraz eta dardaraz, zirrara osoan hurbiltzen zitzaion neskari. Neskak irribarretsu hartzen zuen, limur zoragarri hark, olgetan zirisartzen, mutila txoratzen zuen. Josetxo zalantzak jana zegoen. Bere buruarekin konfiantza galtzen ari zen, ahul eta sentibera. Niregatik dago, gustoko nau, Maialen. Mailu bat zen neskaren izena bere buruan. Estugarri itolarrian negarra zeriora biltzen zen ohatzera. Bizia bikoiztu izan balitzaio bezala sentitzen hasi zen. Bere lehen ekintza prest zegoen. Lehergailua egina, objektiboa zehaztua, eguna eta ordua adostea gelditzen zen. Aukera izan balu ez zukeen eginen, baina bazekien ezin zuela gibelat egin. Azken ekintza izanen zela erabaki zuen. Erabakia kustu zuen, indargabetu, ahuldu. Leize sakon batean barruan ikusten zuen bere bizia, eta leizearen ondarrean beltza, dena beltza. Lagun baten aitaren xaian prestatu zuen lehergailua. Ezekien nor zen biktima, ez zen bere ardura. Taldekide biek objektiboa hartatu zuten, gauero zelatari motoan joaten baiziren. Eguna eta ordua adostua zutela, Josetxok lehergailua motxilan sartu zuen eta garajean konpontzen ari zen bezero baten kotxean sartu. Arratsaldeko 8 ziren. Goizeko ordubitan gelditu zen EASO aparkaleku parean. Kideak zain egonen ziren eta elkarrekin joanen ziren ekintza burutzera. 6 ordu luzeak, 6 ordu kiratsak gelditzen zitzaizkion, eta Maialeni deitu zion. Ezekien nondik atera zuen adorea, baina deitu zion, eta neska etxean zegon gainera. Ezen erraza izan haren konbentzitzea. Azkenik, garagardo bat hartzeko haineko tartea hartuko zuela errantzion, eta ordu erdi batera kaiparean ostatu baten terrazan gelditu ziren. Josetxok automobila hartu eta zuzenean aparkalekuan utzi zuen etxetik 20 kilometrotara. Arin abiatu zen, lastaren gabe, loturaren gabe, maitasunaren bila. Zertaz mintzatu ziren, ezerrez eta denez. Seduzio joko leun eta zalantzati hartan. Premia sartu zitzaion Maialeni, berandu ari zitzaiola egiten errantzion. Biharamun goizean,
azterketa bat zeukala eta etxean herritan eginen ziotelako. Bazijoa zen gazteak Kontxako hondartzatik hondarretaldera, itsasbehera arras behera egun hartan, ze oinez joan baizitzetikeen haizearen orratzeraino. Alderdi eder parean eskutik helduak elkarri beha gelditu ziren gazteak. Besarkada goxo baten bildu ziren eta batean neska laxatu eta lasterka eskuarekin aio eginez galdu zuen egian. Zein ieslari gibelat beha gelditu zen Josetxo zeru mugaran. 4 ordu gelditzen zitzaizkion, 4 ordu luze eta kiratsak. Taberna bitan egon zen denbora galtzen, denbora egiten. Kaleak ustu ziren, leihoak ilundu eta kotxeak gelditu. Bakarrik aparkalekura hurbildu eta kotxean sartu zen. Ordu bitan atera zen eta kideak moto batean zain zeuzkan. Solasik egin gabe jarraitu zien eta zuzenean Hondarretako Mikelete kalera heldu ziren. Audi baten azpiko aldean lehergailu lapa bat atxiki zion Josetxok. Nekatua, arras nekatua, bere buruarekin haserre ohatzean sartu zen. Irratia biztu zuen, bazekien ez zuela lorik eginen. Itzuli eta itzuli maindiria lepoan korapilaturik, lomoker eta izerditan. Goizeko 8 aditu zuen albistea. Hondarretako Mikelete etorbidean duela 10 minutu lehergailu batek eztanda egin du eta A, B kazetaria eta bere alaba M.B. hilik sustatu dira. Dirudinez, lehergailuak kotxeari txikia motorra martxan jartzean eztanda egin du.